Kaixo, guk Hugo eta Leire gara, Basauriko Uribarri ikastetxeko lehenengo batxiko teknologiako ikasleak. Gaur, gure proiektua aurkeztuko dizuegu, landare zain. Gaur egun nekazaritzako erabiltzaile berriek gure ikastetxeko ikarleik bezalakoak ez dute ezagutzen ekorik barazkien gaixotasunak behar bezala identifikatzeko. Tomatea, patata eta piperra bereziki zaurgarriak dira. Honek diagnostiko okerrak, tratamenduen erabilera desegokia eta uztagalerak ekar ditzake. Arazo honi aurre egiteko adimen artifiziala erabiltzen duen aplikazio bat sortu dugu. Proiektu honi esker, barazkien egoera azkar eta arras identifikatzeko eta gure ikasleek gaixotasunei buruz ikastea lortu nahi izan dugu. Aplikazioaren funtzionamendua hau da. Aztertu botoia zapaltzen kamera aktibatzen da. Behin kamera aktibatuta, aztertu nahi duzun barazkiaren hostoari seinalatzen duzu. Berehala, agertuko da barazkiak duen gaixotasunaren izena, eta bere sintomak zeintzuk diren. Hauek dira jarritu ditugun pausuak proiektua sortzeko. Hasteko, barazkien argazkiak dituen datu base bat bilatu dugu. Argazki hauekin adimen artifiziala entrenatu dugu Teachable Machine erramienta erabiliz. Bin entrenatuta izan da, sortutako aplikazioan jarri eta bloketan oinarritutako programazioa egin dugu. Proiekturako logoa diseinatu eta aplikazioan sartu. Azkenik, frogak egin eta akatsak zuzendu ditugu. Prozesua egin ondoren, emaitz fidagarria lortu dugu milaka argazki erabiltzeari esker. Aplikazio erabilgarria sortu dugu. Gure ikastetxeko baratzean erabiltzeko proiektu interesgarria eta ikasleek ikasteko aproposa.